Aritzen diren tankerara trentzak, aritzen dira beti fiskalka defentsak, baina beti alferrik ez ditugu behintzat, nahi kuntxo hontan asko esan duen prentsak, berri honak zituen laguntzar batentzat. Guztiak urdu neguaren hotza, ta kale gorrian ekesteute bat osa, badator karelean saioa proposa, udara irratiaz nahi baduzu goza, ezaztu infozaz bida zure ahotsa. Maika saltxa, zuzenean zuentzat dugu errepasa, ta orain tokatzen